Gabon, zemuz. Dira, nik zorte handia dakat. Bai, niri dena beti ondo ateatzen zait. Dena ondo ateatzen zait beti, baina gero garrantzitsua ere empatia izatea jendearekin. Ze badago jende asko ez dakana, ni dakan zorte ona, ez? Eta bakizue, ezkerreko hankarekin altxatzen den jende hori, bakizue, desastre bezalako hitzak erabiliz eskribatzen den jende hori. Bira, nik emendikan esan nahi hitz hori oso despektiboa dela, nire ustez lekuz kanpo dago, guztiz. Ze, jende hau ez da desastre, sin mas, ez. Pertsona hauek genetikak eta naturaren legei kondizionatzen dituzte. Imaginatu puta bat izan behar du. Dena, ateatzen zaizu gaizki, ez nezu ezer egin hori aldatzeko, eta jende guztia eski desastre bat, a ber, mesez, ja bale, no? Ja bale. A ber, jarri naiz pixkat intensita, baina, hau ez dut esan ni desastre bat naizelako, ez, nik leheno esan dut, niri dena ondo ateatzen zait, dena. Bueno, a ver, dena ere ez da, ez da nez perfektua, noizean behin bizitzak zankadilla txoren bat jarri izan dit. Baina, bueno, garrantzi gabeko gauza tontoetan, ezakite. Terraza baten zaude, potea ateatzea izute eta hartzera zoazenan, erortzen zaizu abrigo berriaren gainean. Tipik, ez? Bai. Edo kaletik antzoaz presaka mobilarekin eta eskairitatik bera erortzea, edo farola batein kontratanka. Eta hori gertatzen da, gero, okerrena izaten da puntuak behar izatea. Ze, gero marka gatzen daizu nibazkatumen pare bat, eta gaizki. Baina, bueno, bentan, hau lasai ze ez da desastrea gehalako. Ez, eske nik deskubrituet lasai. Bakizu ez zer dan G-A-F-E, ez esan altuan, ze suerte txarrak hartzen du. Bai, erakurriko izuet G-A-F-E-aren definizioa, eta dena ulertuko ez duen, bale? G-A-F-A da, zorte txarra erakartzen duen pertsona, gauza edo tokia. Hau da, ni ez nahi G-A-F-A. Gauza, ni nahi gabe juten naizela gafatua dauden tokitara edo erosteituela gafatua dauden gauzak, sin mas. Adibide bat jarriko izuet, bale? Nere mobilak. Nik 22 urte ditut, eta 40 mobil inguru izan ditut kutxera. Bai, eske gauza direlako pixkat eskurri dizak, en plan, izkutatzen, desagertzen ezkit egunen 6 bat aldizola, eta gero, agertzen direnean, edo erortzen ezkit lurrera, edo itxasora izorratzen dira, edo bestela autobusan edo taxian uste ditut, olako gauzak. Bueno, hau ez. Honekin ja dara mazkit, bueno, da, mi mobil de la suerte, ja, 2 hilabete edo horrela. Bai. Bueno, ze gehiago, aireportuak. Aireportuak gafatu daude, horrekin denak egongo zeatea, ados. Bira, ni iristen naiz aireportu batera, eta ez dakit zer, baina dakit zerrak ez joango gala, seguro. Bira, nik uste aireportua zapaltzeten momentuan munduko beste toki baten katutxo bat hiltzen dela. Benetan, Pues ez dakit. Iristezea, baina zure maleta ez da iristen. Edo iristezea, eta deskribitzen duzu, vueloa hilabete beranduagorako hartua zenuela. Edo, iristezea eta konturatzezea, vueloa Santiago de Chilera hartu ordez, Santiago de Compostelara hartu dezula. Edo bestela, berandu iristezea eta vueloa galtzezu, edo beste batzutan puntual iristezea, baina kantzelatu egite izute. Eta lasai, ze hau dena zaizu gertatzen, beti egongo da, azafatatik ismiki subnormal hauetako bat. Ez dizuna utziko egazkinera igotzen, ze esango dizu, no, señorita, no puedes embarcar si no tienes un documento de identidad. A ver, ¿desde cuándo, señora? Noiztik? No, serio. Osa, nik hori ez nahikin, baina, baina, a ver, simas, orain nahi naizela guztia kontatzen, eta, osea, nik hau superat gainditu da dakat, dena, osea, azkenean gauza bekin bai ikastezu bizitzen, eta zain besterako ere, bai, dena gainditu da dakat. Bueno, a ver, badago gauza, oraindikan gainditu ez detena, zentzu guztietan, asignatura bat. Introduction to Marketing. Bai, ni izan naiz beti oso ikasle aplikatua, baina gauza, azterketa honen egunean ezin izan ukun, ze despertadoreak ez zidan jo, hori beste kontua da. Gauza, bigarren konbokatirera apuntatu nintzala, eta, karo, Donosti nengoen ez dekainean, hegazkin bat hartu behar nuen. Txetasun gehiago zizkizuet emango, ze ja imaginatu ezakezu, zer gertatu zen. Orduan, 3. konbokatoriara apuntatu nintzen, Eta esaten da bezala, la tercera va la vencida, Bueno, bira, egon nintzen orduak liburutegian. Jurintzen aireportura 5 ordu lehenago, gainera hartu nuen egazkina azterketa, baina egun balenago, por si acaso, eraman un DNIa, pasaportea eta familia liburua. Iritsi nintzen Madrilera eta ez nintzen erlajatu, Bira, egin un kriston errepaso bat, sartu nintzen hobea eta jarrintun 8 despertadore, ere baita, por si acaso, urrengo egunean esnatu nintzen eta patxadan ju nintzen unibertsitatera, lasai, eske lasai nengon, ez nengon urduri. Zebanekin, azterketa gafea petatzen anindoala. Iritsi nintzen klasera lehenengoa, hartu nun tokirik onena, eta antxe jarri nintzen, errepasatzen. Bueno, eske banekin, azterketa petatzen anindoala 10 batekin, Eta sartu zen, irakaslea, eta nabaritu nion.
unkitua zegoen, eski begietan ikusi niola brillo bat, etorri zan ere gana, eta begitara begira, esan zian, eski ez dut inoiz aztuko ze esan zian, Arrieta, ¿qué haces aquí? Azterketa aurreko egunean izan zen. Mira, benetan, osea, olako gauza bakizue. Gero azkenan karreratik botan ninduten gainera, baina, bueno, sin más. Hori, olako tonterietaz aparte, niri bestela, benetan, dena, ondo ateatzen zaidala.